hartu nahi dugu, hemen ez dugula ezer, ez digutela ezer galdetu Euskal Herrian, eta kentzen dituztela, ezera, gu geneukan ja transferentza bat kentzen digutela, eta ez digutela guri usten erabaki, ez digutela usten erabaki hartzea. Hori da gehien azpimarratu nahi dugu. Eta gero horren aparte, ba, bueno, privatizazioa hutsa dela, privatizazioan kontra gaudela, eta hiritarrentzako ba, beste zera, kopago esaten dabe, baina repago izango da, zeia ordaintzen dugu impostoren bidez, eta hon berriro ordaindu beharko dugu ezera tasaren bidez.